Diabetikoen kopuruak gora egin du mundu osoan, eta horietako askok erretinopatia diabetikoa pairatzen dute. Pertsona helduen ikusmen galeraren arrazoi ohikoena. Erretinopatia diabetikoa garaiz detektatzen bada, tratatu daitekeen gaixotasun bat da. Hala ere, baliabide kopuru mugatua dela eta, diabetiko gehienek ez dute aldizkako detekzio azterketak egiteko aukerarik. Ullman soluzio berritzaile bat garatu dugu erretinopatia diabetikoa gaixotasunaren lehen zantzuekin identifikatzeko, gaixotasuna behar bezala kudeatzeko. Soluzioa honako hau da. Sistemak hitzordu bat sortzen du paziente diabetikoa begietako aldizkako azterketara joan dadin. Pazientea bere osasun zentrora joaten da erretinako irudiak ateratzera. Irudi hauek Ullmaren softwarera transferitzen dira. Segundo gutxitan erretinopatia diabetikoaren presentzia edo gabezia identifikatzeko. Pazienteari gaixotasunaren zantzurik atzematen ez bazaio, beste data bat emango zaio hurrengo aldian behingo azterketa egiteko. Bestalde, tresnak atzematen badu erretinopatia diabetikoaren zantzuak daudela, irudiak oftalmologo bati esleitzen zaizkio, kasu bakoitzean hartu beharreko neurriak zehazteko. Horrela, osasun sistemen eraginkortasuna eta iraunkortasuna hobetzen ditugu, asistentzia prozesuari lotutako kostuak murriztuz eta espezialistek balio erantzi handiagoko zereginetarako duten denbora handituz. Hori guztia, etengabeko arreta integralaren bidez, paziente bakoitzaren eta bere ingurunearen beharretara egokituta.